Automate berogailu botila zigilatzeko makina botila zehaztapenen arabera pertsonalizatu daiteke, aldi berean batetik laurra. Hainbat elikagai, kilo saltsak eta beste produktu batzuk ontziratzeko egokia. Hainbat plastikozko botila, upel, latak eta beste ontzi batzuetarako erabil daiteke. Zigilatzeko materiala PP, PS, PET aluminiozko paperezko film konposatua izan daiteke, eta abar. Hartu PLC kontroladore programagarri aurreratua eta gizon makina interfaze sistema eragilea. Parametroen ezarpena intuitiboa eta zehatza da, funtzionamendua erraza da eta funtzionamendua egonkorra eta fidagarria da. Zigilatzeko errendimendu bikaina, botoi bakarreko hasiera, etengabeko garraio automatikoa, zigilatzea eta ontziratzea. Produkzio lerrora konekta daiteke, ekoizpen eraginkortasun handia, praktikotasun zabala.